Ilusioz beterik eta lanerako prest, alaxe aurkeztu da EH Bildu hasi berri den ikasturte berriari begira. Euskal Herriaren etorkizunerako erabakigarritzat jo dute ofizialki gaur abian jarri duten ikasturtea. Ikasturte berria da Euskal Herriaren etorkizunera begira ikasturte erabakiorra izan behar duen ikasturtea daukagu aurrean. Egoera zailan gaudela ezin ezkutatu. Honela, egungo egoera sozioekonomiko eta politikoari aurre egiteko unea dela adierazi dute. Espainiako gobernuaren jarrera itxia salatu du alderdiak. Inoren zain egon beharrean aurrera pausoak emateko garrantzia azpimarratu dute eta burujabetzari bidea irekitzeko aldarrikapena egin dute. Ez da behar justifikazio historizistarik edo azalpen legalik. Herri orok legitimitatea du bere buruaren jabe izateko, ahatik. Eta gauza bat argi esan behar dugu, burujabetzari uko egitea, demokraziari uko egitea da. Bide propioa eraikitzeko erronka horretarako prest azaldu da EH Bildu eta tren horretara igotzeko dei egin die alderdi politiko, instituzio, eragile eta herritarrei. Hoiekin guztiekin lotu nahi ditugu akordioak eta bideari ekiten hasi, elkarrekin. Hauxe da gaur ona ekarri nahi dugun mezua. Gakoa da akordioa. Edo hobeto esan da akordioak. Hori da gakoa. Akordioak maila eta kide ezberdinen artekoak. Amaitzeko, datozen egunetan burujabetzaren bidea abian jartzeko proposamen bat aurkeztuko duela iragarri du EH Bilduk. Proposamen irekia eta zabala izango dela aurreratu dute. Erronka izugarria da eta prest gaude. Gure buruaren jabeak gara. Inoren baimenik jaso behar izan gabe, bagara nor zer nahi dugun erabakitzeko.